Kata enpresa kataluniarrak 16,2 milioi euro eskaini ditu Fagor Etxetresnak eskuratzeko eta 500 lanpostu bermatzea aurre ikusten du. Aukera gehien zituen eskaintza zen, baina duela bi egun eskas Cevital Algeriarrak berea hobetu zuen. Orain Cevitalek 18 milioi euro eta 400 enplegu zuzen eskaintzen ditu. Dirutan Kata kataluniarrak eginikoa baino eskaintza hobea da, baina enpleguaren aldetik pixka bat laburragoa. Dena den bi konpainiek eskainitako hobetzeko aukera dute oraindik, gaur gauerdira arte zabalik dago epea. Prozesu honetan atzean geratu da Geiser eskuratzeko PHI inbertsio taldeak egindako saiakera. Argi geratu da Eskoriatza eta Garagartzako lantegiek pizten dutela erosleen interesa. Eskaintza berriak dauden ala ez jakin bitartean, hauexek izango dira hartzeko dunen administratzaileek jarraituko dituzten pausoak. Rankin bateratuko dute eskaintzekin, prezioa eta lanpostuak kontuan izan da, eta horren arabera, epaileak erabaki hartuko du ustez uztailaren 29-erako. Airean dago oraindik Azpeitiko Grumal eta Basauriko Edesaren etorkizuna. Bizkaiko Diputazioak 3 milioi euro eskaintzen dizkio, lantegia erreskatatzeko prest dagoenari.